Bueno, ni Nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea naiz, eta gaur kontan erditze ondorengo klase txiki batekin nator. Bueno, normalean erditze ondorengo klaseak edukitzen ditugu kiroldegian, eta bertan egiten ditugun ariketak, luzaketak izaten dira, tonifikazioko ariketa desberdinak, eta noski hipopresiboak egiten ditugu. Honek esan nahi du, edozeinek egin dezakeen jarduera bat ere izango dela. Baina bereziki egongo da pentsatua erditze ondorengo emakumeentzat. Jarraituko duten eskema, gutxi gora bera klasean egiten dugun eskema berdina izango da, baina denbora murritzagoa denez, dena lurrean izango da gaurkoan. Postura desberdinetan landuko ditugu ariketa desberdinak, baina beti lurrean. Bai beroketa eta bai dena lurrean egingo dugu. Hau esan da, hasi egingo gera, eta horretarako buruz gora etzan egingo gera. Hasierako posizioa, hemen buruz gora etzan da izango da, oraingoz bi oinak ondo apoiatuta edukiko ditugu, gogoratu ondo separatu behar ditugula bi hankak, eta hemendikan oraingoz jarriko ditugu gure eskuak saihetsetan eta hasiko gera arnasketak lantzen. Arnasketa kostara egingo dugu hemen. Sudurretik hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, ahotikan. Jarraitu hemen zuek arnasketa batzuk egiten, gogoratu sudurretik hartu, saihetsak alboetara irekitzen, eta haizia ahotikan bota, saihetxoiek ixten. Segi arnasketa batzuk gehiago hemen, eta bota. Gero eta gehiago saihetsak aldeetara ireki nahian, eta ireki dugun guzti hori itxi nahian. Bi arnasketa gehiago hemen, gure kurba lumbarra sentitu, mantendu, pelbisa neutro, sorbaldak lasai, eta koronillatik tiratzen, gogoratu postura hemen. Arnasketak eta gero apoiatuko ditugu gure eskuak hemen behan, eta hasiko gera kegelak egiten, gure zoru pelbikoko muskulatura aktibatzen. Horretarako hartuko dugu arnasa sudurretik, eta botatzerakoan gure esfinterrak zoru pelbikoa aktibatuko dugu, haizia ahotikan botatzen. Saiatuko gera hemen, haizea botatzerakoan, 5 segundu kontatzen, uzkurdura hori mantentzen. Errepikatu batzuk hemen kegel batzuk zure erritmoan, haizia botatzerakoan, esfinterrak estutu, aktibatu. Segi hemen zure erritmoan, eta sentitu behar dezu ez dezula indarrik egiten sorbaldekin, lepoarekin, besoekin, hori guztia lasai mantentzen. Bi kegel gehiago errepikatuko ditugu hemen, 2 gehiago. Hemen kegelak egin eta gero, hasiko gera ja oinak hipopresiboak egiteko posizioan jartzen, taloiak ondo apoiatuta, behatzak gora begira, eta oraingoz gure eskuak posizio honetan jarriko ditugu. Lehenengo tanda hipopresiboena hemen egingo dugu. Hurrengoa hemen, eta hurrengoa hemen atzean. Gogoraratzen dut, hemen, haizia botako dugula 2 aldiz, 3. apnea, hipopresiboa egingo dugu. 3 aldiz hemen,
eta hirugarrena aldatzeko. 3 aldiz hemen eta hirugarrena aldatzeko. Ni joaten esango naiz, apoiatuko ditugu ondo bitaloiak, prestatuko ditugu besoak, gorputz guztia, sentitu nola daukagun hemen jarrita, hartuko dugu arnasa, eta bota. Berriro. Eta bota. Eta hirugarren kontan apnea hartu. Haize guztia bota, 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 bota. Eta apnea. Ezin dezunean gehiago, berriro hasi haizia bota. Bigarrena. Eta apnea hurrengoan. Hurrengontan hasi haizia botatzen. Bigarrena. Eta azkeneko apnea hemen. Azten gaizia botatzean, aldatu besoak. Segi hemen. Bigarren aldiz haizia bota, bularraren altuerara, besoak gutxi gora bera. Eta hirugarrenan apnea. Berriro. Hartu eta bota. Eta apnea. Azkena posiziontan. Eta apnea. Eta aldatu besoak. Asko kargatzen bazaizu hemen, jetxi ditzakezu berriro ere honea bera, Venga, segi haizia hartu.
Eta apnea tokatzen zaizu hurrengoan. Berriro. Hartu eta bota. Eta apnea. Azkenekoa. Apnea. Eta lasaitu. Bale, oso ondo, begimen irikiko ditugu hemen pixka bat besoak. Hartu arnasa. Eta iriki eta lasaitu. Bi gehiago. Iriki. Eta beste behin hartu. Eta bota. Bale, baldatuko dugu, hemendikan hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan ekarriko dugu hanka bat guregana, eta bi eskuekin egin barko diogu indarra. Belaunarekin eskuen kontra, eta eskuekin belaunaren kontra. Jaitsi arnasa hartzen, eta bestea txandatuz. Bularraldea irekita mantendu behar dugu. Eta bultza fuerte aktibatzen, abdominala aktibatzen. Hartu arnasa. Eta bota. Segi hemen gehiago hartu arnasa. Eta indar hori sentitu. Omoplatoak bere lekuan. Hartu arnasa. Eta bota. Piskat gehiago hemen hartu arnasa, eta bota. Eta bestearekin hartu arnasa, eta bota. Azkeneko bi errepikatuko ditugu, bi gehiago indar honekin, dana-danan kontra indar hori egiten. Azkena, eta bultza. Bale, apoiatuko ditugu besoak eta zubia egiteragoaz. Hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan lehenengo gauza pelbisa baskulatu eta gora. Hartuko dugu arnasa hemen goian eta jetxi poliki-poliki artikulatuz. Neutro hartu arnasa eta baskulatzen kokotxa jeisten. Fuerte hankak geldi purdiak hartu arnasa. Eta jetxi poliki-poliki. Segi hemen. Eta gora bota. Hartu arnasa. Eta bera. Segi hemen hartu arnasa. Sudurretik hartu. Eta sentitu bizkarrezur guztia nola mugitzen den. Beste bi gehiago. Bi oinak ondo apoiatuta, koronillatik tira besoak lasai. Eta jetxi bota.
azkena, eta bota. Bueno, oraingoan, begira, altxako dugu hanka bat, altxako dugu bestea, linea batean hemen gutxi gora bera belaunak eta aldakak, eta jarriko ditugu eskuak hemen belaunetan, eta bultza egin behar da eskuak belaunen kontra eta belaunak eskuaren kontra. Hartuko dugu arnasa, eta indarra egin, estutu. Hartu arnasa, eta bota indarra egiten, omoplatoak bere lekuan, lepo horiek luze, eta estutu. Segi pixkat gehiago hemen hartu, eta estutu bota. Azkena errepikatuko dugu, eta estutu. Jetxi besoak, jetxi oin bat, bestea, eta oraingoan hartuko dugu arnasa, eta zubia pausarik gabe. Jetxi oraingoan arnasa hartzen, eta gora bota. Eta gehituko dizkiogu besoak, ipurdia igotzeran, besoak atzera. Jetxi dana batera arnasa hartzen, eta gora bota. Bi gehiago errepikatuko ditugu hartu, eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta bota. Hemendikan orain hartuko dugu arnasa, eta igoko dugu hanka bat hemen gora luzak eta sentitzeko. Jetxi arnasa hartzen, eta gora bestea, eta gerturatu zure gara. Berriz hartu arnasa, eta bota. Beste bat, besoak lasai, tentsiorik gabe. Lagunduko diogu eskuarekin, hanka gerturatu nahi dugu. Jetxi suabe arnasa hartzen, eta gora eta gerturatu. Bi gehiago. Beste hankarekin berdina. Eta oraingoan hor goian geldituko gera. Gora hanka hemen gelditzeko. Ta beitu, punta hartu arnasa, eta erakutsita loia. Hartu arnasa, eta bota. Luzak eta sentitzen, beste bi dira. Eta azkenekoa da hartu, eta bota. Jetxi eta apoiatu suabe, eta beste hanka berdin gora bi eskuekin heltzeko. Punta hartu arnasa, eta bota. Luzak eta hemen atzeko parte guztia, eta bota. Beste bi dira hemen hartu, eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta bota. Hemendikan jetxi egingo dugu, eta helduko ditugu hemen biak. Esku bat belaun baten gainean, hartuko dugu arnasa, eta irikitzen bota, separatu ondo bi hankak. Hartu, eta lumbarra lasaitzen ondo apoiatuta, eta bi hankak separatzen aduktoreak luzatzen. Eta azkeneko hemen ondo luzatzen. Hemen atzean helduko gera, eta impulso txiki batekin, gora igoko gera. Orain, buelta erdia emango dugu, eta jarriko gera hemen. Eskuak elkarri begira, behatzak apoiatuta, eta hemen hipopresiboekin hasiko gera. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan. Berriro,
Gogoratu hemen pelbisak neutro, arkeatu gabe, borobildu gabe. Eta hirugarren kontan apnea. Bota. Apnea. Beste bi progresibo. Eta apnea. Azkena. Apnea. Lasaitu pixka bat hemen besoa, eta askatzeko arkeatuko dugu hartu arnasa. Eta borobiltzen bota. Arkeatzen hartu arnasa, eman mugimendua bizkarrezurrari. Eta bota. Beste bi dira. Eta azkenekoa. Hemendikan orain hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan luzatuko dugu hanka bat urrutira. Jaso hartu arnasa, eta beste hanka urrutira. Suabe, kontrolatua jetxi hartu, eta bota. Pixkat gehiago hemen hartu arnasa, eta bota. Bi gehiago errepikatuko ditugu hemen hartu, eta bota. Eta azkenekoa berdin hartu arnasa, eta bota. Atzean luzatuko dugu hemen pixka bat, lasaitzeko. Berri hipopresiboa hemendikan errepikatuko dugu, posiziontan, 3 badakizu. Haizia botatzen. Hirugarrenean apnea. Bigarrena. Gogoratu hemen bizkarra ondo luzatuta, pelbisa neutro koronillatik tiraka, eta azkeneko hontan apnea. Azkena. Apnea.
Lasaitu pixka bat berriro hemen atzean, nahi badezu eskuak eraman ditzakezu atzeraka. Bueno, orain hemen gora joko gera. Apoiatuko ditugu hemen behatzak, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan goaz piramidera, ipurdia gora, taloiak bera. Hartuko dugu arnasa, eta koronillatik tiraka jetxi bardea lento, kontrolatuta. Berriro hartuko dugu arnasa, eta hor goian nahi dugu sentitu luzaketa. Hartu arnasa hemen, eta jetxi poliki. Azkena, eta gora. Hartu arnasa hemen, eta jetxi poliki. Bueno, hemen dikan bukatzeko, momentutxo batean hemen eseri egingo gera. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan urrutira jungo gera. Berriro hartu arnasa, eta bota. Eta azkenekoa berdin hemen hartu, eta hemen eseri egingo gera, posizio komodo batean, mugituko ditugu hemen pixka bat sorbaldak atzeraka askatzen, eta azkenekoa berdin hartu eta bota. Separatuko ditugu bi hankak, hartuko dugu arnasa, eta bagoaz aurreraka hemen luzatzen, luzaketa sentitzen. Hartu arnasa, eta borobiltzen gora. Berriro, luzatu ondo, eta hemendikan bera, barrukalde guztia luzatzen. Hartu arnasa hemen, eta borobiltzen gora. Eta azkenekoa da. Eta sudurra barrura. Hartu arnasa hemen, eta gora. Bukatzeko den posizio komodo batean, lepoa eramango dugu alde batera, sorbalda bera, haizia hartu, eta bota zure ritmoan. Kambio bestaldera. Eta bukatzeko biekin pixka bat aurreraka. Bueno, hau izan da gaurko saio motxau, eta espero dut gustatu izana, eta hurrengora arte.